Etxe bizitzaren inguruan bizi den egoera larria salatzeko eta arduradun nagusiak instituzioak eta bankuak direla argi usteko, gaur auzoa besarkatu dinamika burutu dute txantrean. Bueno, gaur hemen bildu gara txantreako auzoan, etxe bizitza eskubidea aldarrikatzeko, goizean zehar 11etan hiru plaza ezberdinetan ekimenak egon dira, batean kulturarekin zerikusia zutenak, bestean kirolarekin eta aurren txokoa ere izan dugu. Gero orain 12:30 giza kate batekin bukatu nahi dugu banketxetatik igaroko dena eta gero auzoan daukagun desalojatua izango den etxe batetik eta bestalde etxe kaleratua izango den etxe batetik. Hemen gaude txantrean etxe bizitza eskubidearen aldeko mugimendu bat sortu dugulako, auzoan bi etxe kaleratze kasu ditugulako eta Nafar Gobernuko etxe bizitza okupatu batean dauden gazteak hortik ez desalojatzea bermatzeko. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Vamos!